izena Estefania Planas da, eta Bilboko Ingenieritza Eskolako irakaslea naiz. Eskolako beste irakasle batekin batera, Ekaia aldizkaria koordinatzen dut, eta Ekaia UPV-HUko Zientzia eta Teknologia aldizkaria da. Goi mailako divulgazioa egiten dugu arlo desberdinetan, zientzia zehatzetan, naturzientzietan, teknologian. Alde horretatik, ale bereziak ere argitaratzen ditugu kanpoko editoreen bidez. Orduan iaz, argitaratu genuen ale berezi bat, eraikuntza, jasangarritasuna eta residentzial buru deitzen dena, eta hori aurkeztera etorri gara gaur, ale horren editore batekin batera, bera Amaia Santamaria da eta xehetasun gehiago emango dizkigu ale berezi honen bidez. Lehenengo eman nahi nion Estefaniari eskerrak, ale berezi hau argitaratzeko aukera emateagatik. Esan behar dut, editoreak izan garela Leire Garmendia eta biok, eta gure ideia zen eraikuntzak garapen jasangarrien helburuak lortzeko ekarpen garrantzitsuari ikusgaitasuna eman nahi geniola. Oraintxe bertan, eraikuntza sektorea eraldaketa prozesu batean dago, non proiektuen bizitza luzatu behar dugu eta ekonomia zirkularra abiapuntutzat hartu behar dugu. Gainera, eraikuntza obrak edo azpiegitura berriak eraikuntza proiektuetan erabiltzen diren material, diseinuak eta eraikuntza prozesuak uste dugu erresilientzia izan behar dutela helburu, ezta? Honekin, 10 artikuluz osatutako alea argitaratu dugu. Artikulu hauen autore batzuk edo Saren ikerketa taldeko kideak dira, eta autore gehienak ingenieritza eta arkitektura eskolatik UPV-HUkoak datoz. Gainera, Ramon Losadak eta Javier Jesus Gonzálezek idatzitako hitzaurre bana daukagu, bere esperientzia eman dien ikuspuntua ematen eraikuntza jasangarritasunean. Amaitzeko aipatu nahi genuen argitalpen prozesuan, Ekaia aldizkariko koordinatzaileen laguntza izan dugula, eta ere berea ezinbestekoa ikusi dugu UPV-HUko argitalpen zerbitzuak eskaini digun laguntza.